Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera Eneko Mai, egunon. Egunon, Goiuri. Egunon ekipazo. Aize, programa hasteko zerbait eskatu nahi duzu, zerbait zehatza? Begira, nik zerbaiten munduko eguna ospatuz hasi nahiko nuke. Bale, eta nik musika on batekin hasi nahi dut. Aro bat definitzeko modukoa. Egia da gure irratsaioan beti ospatzen dugula zerbaiten mundu eguna edo zerbaiten nazioarteko eguna eta beti musika bikaina jartzen dugula. Beraz, baizue, hori nahi baduzue, hau zuentzat gaur jazaren nazioarteko eguna da. Itzela, mila esker Goiuri. Esplanki, Count Basirena, musika ederra hasteko. Eta egia da, gaur jazaren nazioarteko eguna da. Egun honek jazaren bertutei buruzko kontzientziazioa piztu nahi du publiko orokorrarentzat. Hezkuntza tresna eta herrien arteko bakea, batasuna, elkarrizketa eta lankidetza sustatzeko eragile gisa. Aizu, eta zu Goiuri, zerekin hasi nahiko zenuke? Adibidez, eredu izan den norbaiten figura aldarrikatzen. Hori ere egunero egiten dugu, baina tira, hori nahi baduzu, hau zuretzat. 1972ko gaurko egunez hil zen Clara Campoamor. Eta haren omenezko abesti hau zuretzat, Goiuri. Las que no estaban, por las de sombra y telar, por las que dieron su vida sin que las dejasen hablar. Y aunque me escuchen tan sola no vengo en verdad. Llevo un país de mujeres pidiendo. Clara Campoamor Rodríguez politikaria, abokatua eta idazlea izan zen, gainera emakumeen eskubideen babesle eta sufragio unibertsalaren bultzatzaile nagusia izan zen Espainiar estatuan. Halaxe da, berari eta beste hainbat politikariri esker 1991ean emakumeen botoa errepublikar konstituzioan sartzea lortu zen. Ez alduzue uste batzutan adibide negatiboak ere aipatu behar ditugula berriro gerta ez daitezen? Uste dut badakidala zertaz ari zaren. Horrek 1945 eramaten gaitu? Bete-betean Eneko. 1945ko egun honetan Adolf Hitlerren eta Eva Braunen gorpu bizigabeak bulegoko sofa aurkitu zituzten, bere buruaz beste egin ondoren. Zoritxarrez, gaur egun badira Adolfito gogoratzen gaitu diguten lider batzuk. Begira, esaldi hau ere esaten dugu ia egunero. Cosa fai! Adolfini, Milegini, Trumpini, cosa fai! Batzuetan abesti batek mila hitz baino gehiago balio du. Buongiorno, signorina. Sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato, ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. Irratiaren bidez ere egunero sortzen ditugu irudiak eta batzuk museoetako margolanak bezalakoa dira. Hori egia Eneko, programa entzuten dudanean impresionisten margolariak imaginatzen ditut. Ondo ekarria Mai, 1883an hil zen Parisen Eduard Manet. Manet, frantziar margolari eta grabatzailea izan zen, errealismotik impresionismorako transizioko eragile nagusienetako bat. Bide berriak zabaldu zizkion margolaritzari, alde batetik bere garaiko gertaera eta usadioetatik hartzen zituen gaiak eta bestetik, eta hauxe da garrantzitsuena margolaritzaren definizioa aldatu zuen. Zeren
oialean marraztutako arrastuen antolamendua bera nabarmentzen baitzuen irudikatutakoaren gainetik. Baskaria belar gainean, Olimpia, Folibergereko taberna, balzatozten irekin irudimenaren museora? Noski baiatz, bai. Kuriosoa da, baina margolanak eta irudimena elkartzean pentsatzen duguna, normalean ez da museo bat izaten, ez dugu museo bat imaginatzen. Egia da, margolanak gehi irudimena, berdin marrazki bizitun, Oso naheneko, ez dagin zein motxila duzun Dorarena edo Doraemonena, baina modu magiko batez ekarri duzu gure hurrengo protagonista, Bugs Bunny! 1928an estreinatu zen Estatu Batuetan Bugs Bunny protagonista zuen lehen animaziozko filma. Bugs Bunny edo untxi zoriontsua Tex Averik sortu zuen eta marrazki bat denarren Oscar saria irabazi du. Warner Brosen ikur ofiziala bihurtu da. Night of nights, no more rehearsing and nursing apart. We know every part by heart. Overture, curtain lights. This is it. You'll hit the heights and know what heights will hit. On with the show, this is it. Egia da gauza batzuk egunero gertatzen direla, baina beste batzuk behin bakarrik, Zer esan nahi duzu, mai? Ba, adibidez, egun bakoitza egun bat da, ez dakit zeren eguna, baina egun bakoitza desberdina da. Adibidez, gaur jasaren eguna da, eta pirilaren azken eguna da. Bihar langileen eguna, igandean amaren eguna. Ene ama eta ene ama. Ondo zaude, Guyuri, dena ondo? Ene ama. Gaur Rigoberta Bandiniren urtebetetze eguna da, eta Krusaken bere abestiaren bertsioa gogoratu dut. Ene ama. Ama, ama, ama. Elisa zuiria. Bularra irerak eraz. Nela kroaez tilora. Ama, ama, ama. Guztion Paula Ribó González, Rigoberta Bandini izen artistikogatik ezagunagoa, 1980an jaio zen Bartzelonan. Ba, ez duzu sinestuko, baino Rigobertak lotura dauka marrazki bizidunekin ere. Ribok antzerkia ikasi zuen Bartzelonako Antzerki Institutoan. Bikoizketako aktore gisa hasi zen katalanez eta gaztelaniaz. Eta 7 urte besterik ez zituela ahotsa jarri zion Kailu animaziozko seriari. Ara, kontu bat, Fernando Amezketarrak bere marrazki bizidunen seria du. Lazkao txikik baita ere. Bilintxi buruzko marrazki bizidunen serie bat egitea nahiko nuke. Ara. Handia Bilintx, Indalezio Bizkarrondo Ureña ezagunagoa Bilintx goitizenez, Donostian jaio zen 1831an. Baserri munduko idealizaziotik urrunduta, amodiozko poesia landu zuen batez ere. Koldo Mitxelenaren iritzian, Bilintx da euskal literaturan ahots benetan erromantikoena. Badakizue zer gertatu zitzaion behin baten? Behin batean nun, Loiolan? Behin batian Loiolan erromeria za antxen ikusi nuen neskatxa bat plaza xuria baino ere adinago dantzan nura senbait politia han politik bazan ura.
Argi dago, badira egunero gertatzen diren gauzak eta behin bakarrik gertatzen direnak. Behin batean, adibidez... Behin batean gonbidatu batzuk zeuden. Eta batzuek behin batean esaldiarekin hasten ziren historia kontatzen hasi ziren. Egia, Dorleta Kortazar eta Maili Zubeldia kontalariekin hitz egingo dugu Festikont jaialdia nola joan den jakiteko. Ziur historio asko elkarbanatuko dituztela bizilagunak proiektuko bazkarietan. Aurtengo topaketei buruz hitz egingo digute Begoña Urdanpileta eta Xabier Almandozek. Eta Saharako errefuxiatu kanpalekuetako proiektu bat ezagutuko dugu. Por nosotras. Pres bagaude, martxan jarriko dugu saioa. Behin batean sintonia. Gauza asko gertatzen dira egunero. Baina egun bakoitza behin bakarri gertatzen da. Egunon jazaleok, apirilak 30 ditu eta osteguna da. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Mai Gorostiaga Pozo, egunon? Ama, egunon. Eta ni Goiurez izan dian hauze, ongi etorri bigarren kafera. Okupatzen du gertakari batek ez dut okera. Esan bezala mentxe gaituzue, bigarren kafean, bigarren kafearen 1163. Saioan, naiz eta ez nagoen, ez dudan oso argi, benetan data hau den, zenbaki hau den, edo erratu garen noiz baita, baina... Agian bana kontatzen hasi beharko dugu berriz ere. Baina 1100, baina askoz gehiago egin ditugu ja, eta izu hori ospatzeko modukoa da. Notizietan edo eriaren altzoa. Eta egunero bezala, maite dutake elkarbanatuz emango diogu hasiera saio hori, eta horregatik Noa eta Xabi ere gurera gonbidatu ditugu egunon bikote. Hala, zentsuratu egin zaituztet. Egunon? Zentsura. Epa! Arazoak dauzkagu, bi pertsona hauek entzuteko. Enojatzea presidentearenean ez dut toki bera Egunon? Egunon? Bai, izta? Ez? Zaituztet entzuten? Ez? Bai? Bai. Bai? Bai? Ba, orduan bai. bortxazko bakardadea Nora hasiko da maite dutekin? Badakit Maik prest daukala maite duta. Bai, argi eta garbi. Baina, modu poetiko bat ez esateko, maite dut perkusioa eta maite dut erreperkusioa. Eta perkusionistek, ez dakit, erreperkusio handia
daukatenean herrian, uste dut aipatu behar dela, eta maitagarrak direla. Goendala aste batzuk, adibidez Iñaki Letamendia, Tolosako perkusionista hil zen, referente puska, batez ere musika tradizionalean, eta atzout zigun horrelako beste itxasarri bat. Michel Longaron, ez dakit gogoratuko dugu igual, ez dakit Imanolitu japonesaz dunkandun, postal kolekzionista nola ez. Ez dakit, askotan hitz gutxikin berak horrela, ez dakit, hitzek ez dute zer aportatzen, nik uste dut bere solo bat entzutean edo zuzenean edo nola ematen zuen dena kontzertu guztitan, eta ez bakarrik musika jotzen, baizik eta pertsona bezala. Michel, asko maite zaitut, ez dakit gora diotak. Horregatik amigo badakizue, Maika ikotuan bezala, Michel Longaronek talde askorekin jo zuen, musikari askorekin, baina egia da, bere azken proiektuetako bat izan zela postal kolekzionistak, Inigorekin batera, eta orduan, aizue, uste dut, Inigo naiz eta ez dagoen hemen, bere hotxa entzuteko gaur aitzakia horrena hori dela. Sainaren antzeko denak iruditzen zaizkit Kaleko saltzaileekin eta milioika biztanlek Gerra deklaratu didate zuzara bandera txuri Azken orduak ditut non izkutatu zara Nere maite duta ere hortik joango da, esan bezala, joan zaigulako Michel herriko musikari handi bat, baina baita ere, gertuko pertsona bat, eta, Inigo Katzo idatzi zuen sareetan oso mezu hunkigarria ez, agur esateko, eta nolabait baimena eskatuz negarre egiteko, eta negarre egitea garrantzitsua delako horrelako uneetan, baina nik ere berari eskaini nahi diot maite dut hau, eta bere inguruan egon diren guztiei ze uste dut oso agur xamurra eskaini diotela, gaixo zegoen, beraz ez da hain bapatekoa izan, eta horrek esan nahi du, gertukoek behintzat aukera izan dutela agurre esateko, eta ez dakit hau kontatu daitekeen, baina kontzertu txikiren batzuk ere, kontzertu txiki batzuk egin dituzte bai ospitalean eta baita etxean, eta uste dut Michelentzat egon ziteken agurrik ederrena horixe zela, ez? Musikari zinguratuta, musikarekin eta hizketan. Baina maite dut gehiago ere badaude, maionen hueltan, beraz, eneko zer maite duzuzuk? Bira, maite duten kontu honekin, azkenean gure etxan ere maite dutak kontatzen hasi gara. Bai? Bai, nire arrebatani... Ez da txarra, Nire arrebarekin egoten naiz, maite dutez hitz egiten, afaltzeko orduan, goizean ez, gauean, eta atzo esan zidan maite dut bat, esan nuela. Meta maite duta. Hau da maite duten unibersoa, ez da? Metaversoa edo, ez dakit, nola ditu. Baina atzo esan zidan maite dut bat, egia esan, ni ere nahiko ados nagoela maite dut horrekin. Eta da, jendea antzarrak perratzera bidaltzea. Maite dut, jendea, hori, haize hartzera bidaltzea. Banekin enekoren maite dutak ezintzuela izan horrela zerbait erromantikoa ez. Izan behartzuela, maltzurkeria puntu bat eduki behartzuela, eneko? Baina ez da, inbesteko maltzurkeria. Bueno, zenbatetan egiten duzu? Zenbatetan bidaltzen duzu jendea antzarrak perratzera?
Behar denetan. Berde, zago zu arazorik. Behar Ez zaizu denetan kostatzen. Ez, egia esan ez. Kostatu ez, esan du, gustatu. Gustatu hori da, gaina, gustatu. Romantizatu indu gaia eta dena. Bai, oso ondo hori dutzen zait. Bai, behar da, Bai, Behar da, batzutan beharrezkoa da. Behar da. Bai, Beharrezkoa izaten da. Hori da, adibidez, Robe Iniestak ere esatezun beharrezkoa zela eta bere disko baten izena jarri zuen iroso todos, pues, a tomar por culo. Ba, hori xebe. Eta esatezun beharrezkoa zela hori esatea, eta ni ere, berekin bat, honetan, eta bai, beharrezkoa da, Zoragarri. esatea tarteka. Bueno, aurreago egin zuen maieutika, Horekatzeko pixka. Bai, Las canciones que escribí pensando en ti. Cuando mi contestador esté vacío de gente que no me amó. Aparcado en el... Bueno, Xabi, eta zuk zer maite duzu? Gaurko nire maiteuta da, azken egun hauetan, atea zaizkit pila bat bideo, hola, gure, gaztetxoak, gure edadekoak, gaztetxetan, bertso txapelketak eginez, Bai. baina ez tradizionalki ezagutzen ditugun bertsoak, da parodia bat moduan, kanta baten erritmo hartu, kanta ezagun bat, eta horri bertso batera egokitu eta txapelketa moduan. Eta azken, bi egun edo 3 egun hauetan, atea zaizkit pila bat bideo edo zein Euskal Herriko gaztetxetan horrelako txapelketak eginez, eta batzuk nahiko kuriosoak eta onak iruditu zaizkit, eta par pixkat ere egin dut, batzuk zein ingenio daukaten, beste batzuk gutxiago daukagunean. Agertu zaizu Barbirena, I'm a Barbie girl, Bai. doinu hori, zoragarria, bertxotarako doinu zoragarria. Txatan galetzen dute, Xabi, noizan zure urte betetzea? Urtarri hasieran, Urtarri hasieran. bai, Vale. berandu zazte. Badakizue gure entzule den gorkari bertsoak oparitza gustatzen zaiola, eta nola, bertsoak aipatu dituzun, ja ari da pentsatzen, Xabiren urte betetzea noiz da bertso sorta prestatzeko. bueno, agian noari egingo dio bertsoa. Noa, noiz da zure urte betetze edo gona? Xabin agurrantzat. Praktika bukatzea Hori egia da, Xabiren agurrerako Bai. bertsoak, oso ondo. Hay mucho más de mí en ti que lo que queda dentro de mí. Eta noa, zuk zer maite duzu? A ber, egia esan ez dut oso preparatu duki. Egunero bezala? Azken aldin. Ez baino, adibidez, atzo jo nintzen nera monaretxea bazkaltzea egia esan aspaldiko partez. Ta, a ber, egia beti apreziatu izan dela ni nera monaretxea bazkaltzea jutea, baina azken aldin tokatu zait, zoritxarrez, nire lagun nahikon aitona monen hiletata jutea, eta, a ber, baita adinak, iristea puntu bat, geroza aitona mon gutxi gogatzea ezkigula gure ingurun, eta juten ezen bakoitzen esan edo, da gauza horren simple bat, baina nik zoritxarrez azken aldin gutxi goitetela, leheno txikitan juten nintzen neraneakin, eta nire lehen guztukin lauak batea ohitura geneukan juteko, eta esate, bedazte gauza simplean, baina ze pozik jartzeion bai zura monai, eta bai zuri, eta hori gaina lenteja jarri zizkiten, da ni lenteja krestompia guztia eziz. Eta hori esan egun, ze pozik goden hemen bia, gaina nera mona bakarri bizia, eta hori, baita da, gogatzeko jendea, juteko zura mona eta itonan etxea bazkaltzea, mesedez. Guztiz ados. Baina nik beste maite dut bat ere banuen, eta da maite dut eta aldarrikapena. Uste dut kontatu nuela duela aste pare bat, irratian kontatu nuen adikzio berri bat pairatzen ari nintzela, sufritzen ari nintzela, baina adikzio bat dudala, eta dela supermerkatuan ematen dizkizuten puntuak akumulatzen ari naiz. Erosketekin puntuak ematen dizkizute, gero puntu horiek denboraldiaren arabera ez, batzutan izaten dira 15 punturekin maleta bat, 20 punturekin Realaren kamiseta horrelakoak. Bueno, orain ni joaten naizen supermerkatuan zartagiak eta lapikoak eta daude, eta puntuak lortzen badituzu, gero truke egin dezakezu.
Behar ditut zartagiak eta lapikoak? Ez. Bueno, baina puskatza baldin bazaizu agian beharko duzu. Bai, noski, eta erabilgarriak dira, noski, ez da tontakeria bat, baina egia esan, puntuak bildu eta bilduari naiz, puntuak biltzeak ematen didan dopaminaren gatik. Eta engainatu dut inguruko jendea, puntuak, zebat, joaten zarenean eta ordaintzen duzu, eta galdetu egiten dizu bertakoak, puntuak biltzen ari zara? Eta jende askok esaten du, ez. Bale. Bueno, nik esan dit nire inguruko guztiei, mesedez, esateko baietz, eta gero niri emateko. Eta atzo gauean idatzi zidan lagun batek esateko. Pasaden astetik, plumiferoko poltsikoan gordeta dauzkat, puntu mordo bat, zuri emateko. Eta esan nuen, hau, nere maite duta, ez? Eskerrik asko nere lagunei, nere adikzioa elikatzen ari zareten nere lagunei, horrela ez naiz sendatuko, baina ikatzen dizuet. Urrengo urtean kaldererotan deituko izu, sartaia berroa, Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Hortzi muda gura aurrean. Hortzi muga gure aurrean. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Amets baten artetik ala, logaltze baten korapiloan, pitzarruntura auskatzean. Adatz anonimo baten parian, dardara sentiarazten aldidan, aluzinazioi eskorrian. Noizbenka oraindik gertatzen da, noizbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Gaur egun mundu digital eta azkar honetan badirudi askotan elkarren ondoan bizi arren ez garela elkar ezagutzen. Baina lasai, badaude ekimenak gure bizilagunak ezagutzen laguntzen digutenak.
Etxean edo parkean harremanak elikatzen lelopean aurkeztu du bizilagunak egitasmoak maiatzaren 10ean Tolosan ospatuko den bazkaria. Herriko kohesioa indartu eta herritarren arteko sareak josteko asmoz. Gehiago jakiteko gurera gonbidatu dugu Begoña Urdanpileta bizilagunak egitasmoko kidea. Egunon eta ongi etorri Begoña. Egunon, eskarrik asko, baina posten naiz Begoña Urdanpileta esatea, baina naiz Aldalo Urdanpileta. Nire amaren abizena nola esan dizun, benetan, eskertzen dizu. Hori ere, bada, aldarrikapen txikiak dira. Aurrekoan irakurri nuen, ze orain zuk aur bat izaten duzunean, eta erregistrora joaten zarenean, galdetu egiten dizut, lehen derrigorrez aitaren izena jartzen zitzaion, eta orain, aukera hori badago amaren izena jartzeko, baina aukera hori dagoenetik, uste Espainiar estatu osoa hartuta zela, soilik 6% jarri diola amaren abizena lehenengo abizena bezala, eraz? Oraindik ohitura hori aldatu gabe. Bueno, nire semeak badauka amaren abizena lehenengo, eta oraindik leku batzutan biak joten garenean karnetarekin edo, gelditzen dira, como nolatan, baina ez da zure abizena. Osa, oraindik badago lan aiteko hortik. Bai. Baina gure gonbidatu guztiei egiten dizkiegu bigarren kafeko galdera ofizialak. Direla 2 galdera. Eta nik egingo ditut 2 galderak eta zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina ezin dula kontatu dena jaio zinenetik orain artekoa. Konta ezakela soilik zure bizitzako etapa bat, ze etapa aukeratuko zenuke. Gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera luzea, eta orain galdera motza dela, nola gustatuko litzaizuken edo nola irudikatzen duzun zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, 2 galderak egin ditut, pelikula eta hileta, eta zuk aukeratu bietako zein erantzun. Bueno, igual hileta, zeren nago egiten hilarte bizi, kursoa egiten nago, eta eta nahaztuta nabil, ez pensa gauz erreixa denik. Eta, egiten ari naiz nola nahi dudan izatean ere hilketa. Edo bintzat hil ondorengoa, hilketa ere, hilketa erabaki dut, nahiko nukena etxean, nire persona goixoek ingurun goixo egotea, musika relajantearekin, eta alba dut, biztakin igual sofan eserita, edo ikustea zerbait nire aurrean, ez da, gela ilun batean. Eta gero, nahiko nuke errautsak egitea, tanatoriora eraman bain, ikusten horrek lasaitzen duela familia, ez den nahika jairikita, itxita, bandera feminista, ikurriña, eta argazki poli batekin. Eta hor, pasa ditezela, agurtu nahi nahuen guziak, ez? Nahi duten bezala nahi eta bestu, nahi dute bersoak, eta gero ni aldaban jaioa naiz, aldaban bizitu nizan 14 urte. Orduan, hor, ditugu baserritik gora zelai batzuk, jangoain dutenak izenak, eta handago gaztainondo bat. Eta gaztainondo hortan belarra biltzen genunen, eta senidek eta horrela gurasokin jaten genuen tortilla patata. Hola, edo merenda, edo utzi gura ezertzeko, eta horrela. Orduan nahi ditut nire erartzak han botatzea. Ze ona, edukitza gonbidatu bat, hain pentsatuta daukana dena, hitz egin da daukana, aipatu duzu, hil arte biziko proiektu honetan ere sartuta zaudela, baina ze polita gai honen inguruan hitz egiteko beldurra hori galdu izana. Ze ederra. Bai, askotan, nahi atentzia ditu indite, askotan erantzunten degunean galdera honi, esan dugu, hil eta gero, festa bat, ezakizer, familikok ezakizer, baina asko gustatu zait, azken prozesu hori nola irudeketzen dula, ezakitu uste dut, gehiago itzain, berda? Hoi, zelantzari gabe. Bai, gai bigarren kafeko galdera ofizialak eginda orain bai mamian sartuko gara, eta bizilagunak proiektuaz hitz egingo dugu, gerturatu pixka bat gehiago mikrofonora, beldurri gabe, eta galdera, hau ere galdera serioa zen, baina orain galdera mamitsuagoak eneko egingo ditu. Hori da, orain galdera erdi serioagoetan sartuko gara. Bueno, lehenik eta behin jakin dugu nola sortu zen egitasmo hau, bazkari hau sortzaren egitasmo hau, maiatzaren 10ean ospatuko dena. Bueno, nik indetena da parte hartu egia esan, ez deten lan asko egin, badakit sozarzakeria dagoela tartean, eta hori, ni nago lehengo urtean izan lehenengo aldiz, ezagutzen nun, baina gauz bategatik edo bestegatik ez nun parte asko hartu.
Eta lehen urtean, Andragoran egon nintzen, emakume talde badagor emigrantea direnak, kafe tertulia deitze jotena, eta horri izan nintzen beraiekin bazkaltzen. Egon nintzen baita ere udaletxe aurrean beste taldeekin, konpartiteko nun, eta esango nuke oso esperientzi ona dela, horrekin jarraitu behar degula eta gehiago zabaldu behar degula. Ezuk beharren bat ikusten dezu horrelako elkarretaratzeak egiteko? Badago behar bat zure herrian? Bai, nik uste baiez, porque bakoitzagoaz gure pentsamentu gure bideakin horrean nik uste naiz bainez, bilobarekin juten naiz ikastolara, eta beti gaude, korrika iristen zeatea daude denetatik. Kosta egiten zaigu gerturatzea, oso gertuko ez bada, zure gelan dago nume bat espaldin bada, pues, da ez badezu gautzen, ez dakite oso errisa egite zaigun elkartzea. Orduan, olako janari barekin edo bazkariarekin obalima zaude, askoz errisago gerturatzen gara. Bestela, ez dut ikusten hain erriz gerturatzen gaianik. Eta nik uste lan asko da egiteko. Haien horregatik hain garrantzitsua mai baten bueltan izatea, ez? Plan hau, proiektu hau, topaketa hau, esan bezala gian beste txokotan ez gara elkartzen, eta maiak ematen du, lasaitasuna, denbora, ez da? Bada beste goxotasun bat. Bai, eta beste gauz eta hitz egiten dugu, eta gero nik esan behar dute emakume hauek, ez? Igual 20 bat gera, daukate oso bizitza gogorra. Daude asko, 24 ordu pertsona edadekok zaintzen, eta ordu gutxi dituzte, eta ordun horre elkartzen diaren, eta janariaren aurrean, ekartzen dituzte oso janari goxoak, ematen ditugu guk ere bai, eta gero hor ja sortzen da gertutasun bat, ez giro bat, eta hitz egiten duzu gauza askorietaz. Bere bizitza nola izan zen, zer egituten hemen, zer gustatzen zaien, zer ez, eta zuk ere konpartitzen duzu eta galdetzen diozu, pentsatez, eta nola sentitzezea, zerbait behar bali maizuk zuk ikusten duzu zerbait, ordu horrek gerturatu egiten zaizu. Eta mai ingurua Euskal Herrin gaina oso beharrezkoa da. Errezetetaz hitz egiten duzue? Baita, ekartzen dutue, nahi gehien gustatzen zaitena gehienekoa, arroza, desberdinak ekartzen dituzte. Eta daukate arroza batzuk, bat eda bestea oso onak. Bueno, harreman berriak eraikitzea esan dugu dela helburu nagusia. Gaur egun zure ustez, herritarren arteko harremanak oztu egin dira, edo ez dira lehen bezain esango dugu estuagoak, espazio falta dago, ala zergatik uste duzu gertatzen dela nola baiteko ozte sensazio hori, harremanak oztearen sensazio hori? Nik uste gabiltzalako bakoitzak ere munduan, eta arazo handiakin asko, ez dakin beneziki esan, baina nik uste lekua espazioa beharrezkoa da. Hor geratzea espazioa beharrezkoa da. Orduan, egun horretan, jutentzia txarla batea, edo espazioa importantea da. Gelditu behar dugu nun baiten, porque goaz oso azkar, ez? Eta nik ikustet Andragorako espazioa, eta hor nik askoz jende gehiagokin egoten naiz, emakume gehiagokin, eta askoz gertuago, orduan espazioa. Espazioa bat importantea da. Eta egongo da ekimenen bat bermatzeko, denak elkarren artean eroso sentiarazeko, adibidez dinamika bereziren bat, edo jolasen bat, edo horrelako zerbait egongo da, nolabait izotza hausteko, harreman horiek eraikitzeko? Bueno, ni egoten naizen taldean, bai, eta dinamakumeak asko sufritzen ari dinak, baina ni harritzen nau, edo, sorpresa izaten dut, gero ze alaitasuna ateratzen duten, orduan, abesten dute, abesten dugu, dantza ere. Eta bati bat afrikarra badima dago. Berak segitu nazten dira, eta justu gure alderantzizko dantza da. Lurra, ez? Eta hasten gea dantzatzen da, imaginatu gure dantza berarekin. Eta hasten gea parrez, eta oso ondo pasatzen dugu ekimena, bai bat daude. Horrela, eta bati bada dantza edo abestea. Ze ona. Egia da, hori hemen dantzariak eta etortzen direnean, askotan aipatzen dutela, ez? Baita dantzarekin konektatzeko edo dantzak hizkuntza bat sortzen duela eta elkarrekin agian batzuetan agian hizkuntzaren gatik elkarrez ulertu dantzan jarri eta sortzen dela hor zerbait eta jazta ez egula beste zer behar. Listo, horrekin dantza.
Bai. Dantza ere bada elkartzeko eta batzeko ariketa bat, ezta? Bai. Bai, baita galdetu nahi nizuke ea, profil zehatz bat bilatzen da elkarretaratze, hauetan parte hartzeko, hau da, adin zehatz bateko izan behar du, herri zehatz batekoa, jatorri zehatz batekoa, edo zein joan daiteke parte hartzera? Edo zein joan daiteke parte hartzea, ez dago nik uste perfil berezirik, izan daitezke umeek, nerabek, atxonamonek, denetatik joan daiteke, eta nik uste denentzako dagoela espazioa eta ikasteko ere. Eta hori, gure ume txikiak, nire bilobak adibidez, inguruan nik ez nuena aditu. Osea, baditu beste herrialdetako umeak eskolan. Eta beraiek beste harreman bat izango duten nik uste dut, horri esker, baina espazioaren esker, esaten nahi ginen espazio hori, ez? Orduan, beraientzat normala da, beltxarana bat egotea, saharauik este herrialde guzitako latinoak egotea, ez? Eta beraientzat oso normala da, eta jolasten dute berdin, eta gaina euskaraz ikasten daude, eta hizkuntzak ere ez diete Orduan, oso beraientzat errisagoa da, baino oraindik lan asko dago egiteko, eta bati bat handigo gehan. Ez degunik izan normalean harreman hori. Aipatu duzu orain, generazio berriak edo oraingo generazioek izango dutela nolabaiteko harreman estuago bat, jatorri kanpotarreko jendearekin. Askotan esaten da ez, horiek ez dira euskaldunak, horiek noski euskaldunak dira eta izango dira, ezta? Eta galdetu nahi nizuke ea, zuretzat euskalduna izateko euskeraz jakitea nahikoa den, hau kuriosidade pertsonala da, besterik gabe, ala besterik gabe 8 abizen euskaldun horiek edukitzea beharrezkoa den. Ez, nik ez dut uste 8 abizen behar ditugun euskalduna izateko. Nik uste euskalduna etorri eta Euskal Herria etorri pixka sentitzen duna eta euskerakin kontzientzi pixkat eta gure historiarekin kontzientzi pixkaduna eta gerturatzen dana gurekin bizitzean nahikoa dela euskaldun sentitzeko, euskaldun izateko, niretzat behintzat nahikoa. Eta batzuetan baita guretzat edo norberarentzat ez ezaguna den pertsona horrek edo ezagutzen ez dugun ingurumen batek, nolabaiteko ez dakit deserosotasuna den hitza, baina agian ez jakintasun horrek batzutan sentitze gaitu pixkat nolabaite esan da distantzia bat sortzen du pertsonen artean. Baina bazkari honek deserosotasun hori edo distantzia hori gainditzeko helburu nagusia du, ezta? Bai, arrela da. Eske ja espazio horretan sartzeaz dituzu ezagutzen da, ikusten duzu irrifar bat, persona horien da, porque gustatzen zaie gure jutea, gure janaria desberdina ematea, eta esatea gurekin daude ez. Nik uste, pentsatu behar degula pixka bat, eta nik pixkat emakume horietaz nago ez. Bere familia daukatean, igual semea labakan, eta nola bakarri dauden. Gutxienez, kafe tertulia horretan elkartzea asteizkenero, hitz egiteko beraietaz, batzu paperak ez dituzte, beste paperak egiten ari dira, etxe batzutan ondo daude, beste batzutan ez, eta orduan elkarrekin hitz egitea gutxinez nola sentitzen diren, eta gu beraiekin egotea, eta entzutea, eta esatea hemen gaude ez, eta ni pozpozin dago etxe horretaz ez, osea, aurrenetik hasi nintzen, eta ikustea olako emakume taldeak, eta jende gehiago, hor hain ondo sentitzea, hain arrotza dirana, nik ez naiz imaginatzen nire burua hemendik kanpo modu horretan, nik bere biloba, nire familia horrela, nola sentitu daitezken ez. Eta hor, mai inguruan, hain pozik eta alako irrifarrakin, eta pozik ikusteak, ez dakizu ze ondo sentitu arazten, honez, hilen 10ean iriste sartzea eta daukazu irrifar bat, esan ez ongi etorri bat, igualeko askotan ez daukazuna. Hain ongi etorri ona, ez? Eta hoi nik uste lan ona da, eta jarraitu behar degula egiten, porque persona hauek lan egiten daude hemen, ez diatorri laporreta esaten duten bezala, lanea etorri dira, eta lan askoa idea egiten, guk egin nahi ez ditugunak, eta ondo egiten dute lana, eta nahi dute bere familiai lagundu, eta orduan,
hoi gure lana da. Guk kriston privilegioa daukagun nun jaio gean, nola jaio gean, ze bizitza daukagun, eta gure esku dago persona hauei gutxienez onartuak izatea eta pixkat laguntzea. Eta esatea, behar zaituztegu eta maite zaituztegu, ez? Hori gure esku dago, eta hori gutxienez egin behar dugu. Eta egun horrek lagunduko digu, pixka bat geixo gerturatzea eta beste jende bat gerturatzea, eta lan hori beharrezkoa dugu. Osea, ni ez naiz imaginatzen beste herrialde batean hori bizidien bezala. Egitasmoak oso ondo, izena oso ondo aukeratuta dago, bizilagunak izena du, eta aipatzen ari zinen guztiarengatik, gure bizilagunak direlako, eta zu bizizarenean mundu guztia bizi da komunitatean. Komunitatean bizi gara, izan herri handiago edo txikiagoetan, auzo handiago edo txikiagoetan, baina komunitatean bizi gara, eta gure bizilagunekin harremandu egin behar gara, bai ala bai, eta harremantzen garen einean, ze garrantzitsua ezagutzea, elkar ezagutzea, eta behintzat aurpegira begiratu eta hitz egitea, eta desberdintasunak noski egongo direla, baina desberdintasun hori buruz hitz egitea eta jabetzea ere, hori garrantzitsua da elkar bizitza baterako. Bueno, esan duzu, pasaden urtean parte hartu zenuela aipatu duzu, arrakastatxo izango zen esperientzia, errepikatzea erabaki balin baduzu? Bai, oso arrakastatxo. Eta esan dizutena, iristen zea eta olako irrifarrakin, eta maila betean, eta zuzurea eramaten dezu, eta gero dantzan bukatu genuen. Eta gero importantea entzutea beraiei, niri hori asko gustatzen zaite, entzutea beraiek ondo zaude, eta besarkadak, eta aldeiteakon besarkadak, ez? Hori errepikatuko dut, eta jarraituko dut gaina jendea animatzen egin dezan gehiago. Aktore denezi, ezkontzetik iesi, atxekin intzaion luroni. Begoñarekin ari ginen hizketan, baina sartu zaigu atetik Xabier Albandoz, eta berarekin ere hitz egiteko tartea hartuko dugu. Gerturatu beldurri gabe mikrofonora, mugitu behar balin baduzu, jarri eroso eta ongi etorri. Bai, egunon. Epa. Barkatu, behan du xamar etorri naiz, alde batetik apargestatu kostatu zehalako, eta gero ez nuen biltatzen. Bueno, egoitza hau. Gonbidatu askori gertatzen zaie, aparkatzeko arazoak batetik, gero hemen aurretik pasatzen direla eta beste norabait joaten direla, eraz? Eta gertatu zaizkigu agian batzuk donostiako zeatako zait. Estudiotara joaten direla, hori ere bai. Kastauele Nelsoni, ala maite, baitone, aturri denezi. Bueno, Xabier, ari ginen Begoñarekin bizilagunak egitasmoko bazkarien inguruan eta zergatik diren garrantzitsuak horrelako proiektuak, baina zuri ere galdetu nahi duzu, zergatik iruditzen zaizu zuri dela garrantzitsua horrelako topaketa bat egitea? Alde batetik, guan Aldabazar baserreian ja aspaldian egite dugu volunterakin konbibitu, eta alde hortatik ezautze dugu nolabait esperientzia hori, eta iaz hasi ginen etxeko nerekide batekin, eta etorri ginen aurreneko aldia, egin zan egun hartan, orduan bildu ginen udaletxen aurren, izan zen jende aurren eginkizun bat, eta kasualidadez, iaz egon ginen familiarekin, guk ere gure etxera konbidatu genuen, eta lehengo igandean eukik genuen bazkaria. Ara? 14 lagun bildu ginen, etxeko batzuk, eta gero alde batetik iaz ezautu genituen jendea, eta beste jende berria, adibidezan Aldaban erorin zitzaion lehen urteko San Antonio egunean mutil bati, baserria ura botain zion eta bire konbidatu genuen, rumanoa, eta nolabait 7 nazionalera bildu ginen. Ara? Aldabazar baserria, bai. Eta ze jantzen duten? Nik etxeko oliasko paella prestatu nun, eta gero haiek egarri zuen bere lurraldeko produktu diferenteak.
oso ona zeondana, eta gero giroa oso ona, egualdi oso ona intzun, eta oso ondo paseginan. Nola gonbidatuko bientzako galdera, nola gonbidatuko zenituzkete gure entzuleak horrelako egitasmoetan parte hartzera? Zer esango diegu? Etor daitezen eta anima daitezen eta izena eman dezaten horrelako proiektuetan? Bai, ni, venga. Alde batetik da, aberastasuna, kultura aldetik, sukaldaritza aldetik, eta harremanetako, gaina, igandean ingenun paskarian, hasi ginen, ni pixkate korridatu nun, eta haien artean ez ziren ezagutzen. Orduan aurrenekoan ingenun presentazioa, baino gezurrezko presentazio bat, dekatxondeo. Pixkat gela austego, eta gero jain genuen benetako presentazioa. Eta oso ondo, zatik, nolabait ezautzen duzu beste realidadea, beste pentsakera, eta hori oso aberatza da. Osa, guke gure historia, gure identidadea, gure euskera zeinen behar dugu, baina egia da, oso aberatza da beste personakin, beste kulturakin harreman eukitzea. Orduan hemen egiten nahi dana oso importante iruditzen zait. Nik uste dut gastronomia metaforikoki, ekartzen dituzte bere platerak, ekartzen dituzte bere osagaiak, bere ez dakiz zer, baina aldi berean ekartzen dute bere izaera, bere pentsaera, bere kultura, eta osagai horiek oso interesgarria dira gure burua aberasteko eta gure herria sustatzeko, ez? Hoi da. Gertatu daiteke agian etxeren batean, ez dakit familian norbaitek esatea, aizu parte hartuko dugu honetan, eta familiako kide batek esatea, ez dakit, nik ez den nahi, nola konbentzituko ditugu pertsona horiek? Nola konbentzitu? Beste kulturak ezagutzea guretzako onuragarria da, oso onuragarria, eta askotan sorpresa eramango dizu, onerako. Zeren, gure etxetik kanpora badago baitare beste bizitza batzuk badaude, eta oso interesgarriak. Eta merezi dut entzutea eta ikastea, ikasi egiten dugu beraiekin. Guk erakutsi dezakegu gure kultura, baino ikasten deguna gehiago da, nere ustez ematen deguna, baino. Beti emango dizu sorpresa, on bat. Eta gaina, nahiz eta gaztelara erabili, guk hemen euskaldunek behar duguna da aldan gehiena gure euskera erabili, eta hori, arriskoan dago, ez bakarri euskera, beste hizkuntzak bai, globalizazioakin arrisko handia daukau, gero segapotokin, megoilekin eta internetekin ere arrisko handia daukau, orduan horregatik aldan gehiena saiatu behar dugu euskararekin eta gure historia mantentzen, gure identidadea. Hori da, azkenean hartu eman bat da, ez da soilik entzutea garrantzitsua da noski, baina izan daiteke kontatzeko, ez? Ohiturak batak besteari, baina aipatzen zenuten bezala, hasi gara, bazkari baten bueltan, edo bazkariaren aitzakiaz hitz egiten, baina pentsatzen dut, helburua izango dela, eta hau egingo den herri guztietan, helburua izango dela luzatzea, harreman hauek luzatzea, eta ez mugatzea bazkari horretara soilik, ez da lehenengo edizioa, egon dira edizio gehiago, pentsatzen dut, atera direla harreman ederrak horrelako bazkarietatik, ez da baina? Bai, atera dira harreman ederrak, zenen elkartzen zea berarekin, kalen ikusten zea, eta egun baten edo geratzen zea, igual kafetxo bat hartzeko, hitz egiteko eta gutxinez galditzeko eta zemuz gaudete, edo zerbait daukazuzuk kontatzeko. Orduan, beti daukazu harreman eta kalen ikusten zeanen, beti irrifar hori daukazu ez, porque gertutasun hori egonda. Orduan, hortik aurrera, dana oberako da. Gaina, maiatzan 10ean ingoan ingizuna hortan, depende guraldian arabera, etxean ingo dugu. Baina oso nire iritzi aletik oso baita ere egin lehike kanpoan, parke batean, eta horrek ere ematen du beste, ez dakit nola esango nuke, lasaitasuna, zatik beste baten etxera jutea, hasieran beti nervioia dago, etxean nola dauka, ze pentsatuko hemen etxea etortzen dianak, eta horrela parke baten egiten bada, eguraldi hona egiten duen,
eta baskaixa egiten bada. Parke batean, pues asko zobe. Sekulako plana izu, espazioak gure ganatzea, herriko espazioetan bizitza egitea eta bizilagunak eta elkar ezagutzea. Aipatzen zuen Begoñak oso errealitate desberdina bere esperientziatik ez, berak eta bere bilobak ez, berak ikasgelan kanpotik etorritako jendea etzagoela, baino bilobak badituela eta edukiko dituela. Hala ere, garrantzitsua da bazkari hauetan etxeko gazteek ere parte hartzea, ezta? Naiz eta ohituago egon beste nazionalitate eta beste leku batzuetatik etorritako jendearekin egotera. Gazteek edo umeak esaten zuen. Umeak eta gazteak, ezta? Pentsatzen dut. Ezke, bira ze importantea da umeetatik olako gauza ikustea, gero heltzen danean, beste ikuspegi bat izateko. Olako gauza egiten ez badeu, normalizazioa ez da etorriko. Eta, bain Iberi aldean daukagun erasokin, eskubikoekin, hori, hain behar dugu gaudana zabaldu, bai. Bai, azken batean, ez, aurkezpenaren, egitasmoaren aurkezpenean ere entzun nuen, bagian arrazakeriaren, eta orain geroz eta gehiago entzuten ari garen diskurso gogor hauen aurrean, hitzekin erantzun ordez, horrelako egitasmoekin erantzuta ere, garrantzitsua dela, ez, horrela gaindituko ditugulako aurre iritziak. Zuei, egokitu zaizu horrelako bazkarietan, bazen dituen aurre iritzi batzuekin esatea, nik hau uste nuen eta hau ez da hain egia edo, honek harritu egin nau. Ez, zatikan, azkenean denok berdintxu gea. Eta ikusten da olako harremana dagoenean, pues, denok igotxu gela. Eta denok dauzko problema antzeko, batez haiek, etorkinak, baina denok hola gea. Eskerrik asko Xabi eta Begoña gurera gerturatzeagatik bizilagunak proiektuari buruz hitz egitera. Ondo joan daitezela hemendik aurrerako bazkari guztiak eta entzulei ere mezua bidali nahi diogu esateko, izena eman dezaten, anima daitezen eta horixe, egin dezagun herri. Eskerrik asko. Bai, venga. Aio. Kondenatu zituztenei paperezko arrezien eta etengabeko muda baten menpe bizirenei herri hau denona da zuek gugara. Zaila den etxe bat sortzea beste etxe guztiak hor daudenean batzuentzat eraiki zen baina denontzat lekua hemen babestu dezagun elkar zarantzaren lurraldean oinak elkarrotuta dantzatzera kondenatu zituztenei paperezko arrezien eta etengabeko muda baten menpe bizirenei herri hau denona da zarantzaren lurraldean oinak elkarrotuta dantzatzea kondenatu zituztenei paperezko arrezien eta etengabeko muda baten menpe bizirenei herri hau denona da zueko Aizu, altzen ekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela?
Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Ez dut inoiz lorerik, jamaina osabaian lurra izan dut batzutan. Ez aitzik ez duenik, ametsandiaren gezurra, mingainaren puntan. Denbora joan zaigu, iraganaren arrisku bidei begira. Lorratzak horren malgu, arearen dantzakide gaizto joan egin dira. Eneko, mai, leku bat aurkeztu nahi dizuet. Ze leku? Proiektu bat da, baina ezin dizuet azaldu nola iritsi. Eraikin batean dago, baina ez dakit helbidea zein den, eta ez dakit oso ondo nola azaldu zuei, zuek kotxe hartu eta ara joateko. Gainera aitortu behar dizuet ez dela erreza iristea. Baina gomendatu egin nahi dizuet lekua. Bidaiatu nahi duzuen erekin? Irrikitan, leku bat ez dela leku bat, ez dakit nola joan, horrelako erronka guztai zaizkit, Proiektu bat aurkeztu nahi dizuet, Por Nosotras izena du eta dago Ausert izeneko wilaian, Saharar errefuxiatuen kanpalekuetan. Saharar errefuxiatuen kanpalekuak wilaia edo herritxo desberdinetan banatuta daude. 5 dira, azken aldian 6 esaten dute, bat handitzen joan delako, eta horietako bat da Ausert. Eta oso handiak dira, eta etxeak, eta jaimak, eta adobezko eraikinak sakabanatuta daude, orduan oso zaila da, hor helbide bat, edo zerbait topatzea, ez daude kaleek ez dute izenik, ez dago semafororik, ez daude horrelakoak, baina badago leku bat Por Nosotras izena duena, eta orduan nik entzulei kontatu nahi diet, zergatik den garrantzitsua leku hau, eta noizbait joaten badira Saharar errefuxiatuen kanpalekuak ezagutzera, eta Ausert izeneko wilaiara joaten balin badira, han galdetuzkero, ziur naiz, hango gidariek ondo eramango zaituzela hango leku honetara. Eta zer da Por Nosotras? Da leku bat, esan dezakegu estetika zentro bat dela,
badaukate iapaindegia, makillatu ere egiten dute, badauzkate horrelako masajeak eta dutxa moduko batzuk, hau da, gorputzaren zaintzarako leku bat da, baina trampa bada. Ze beraien asmoa ez da zu eder jartzea, edo beraien asmoa ez da azaleko gai bat jorratzea, ez. Por nosotras sortu du emakume talde batek, kanon estetikoen aurka joan nahi zuen emakume talde batek, ohartu zirenean, beraien bizilagunak, beraien inguruko emakumeak sufritzen ari zirela, gaixotzen ari zirela, edertasunaren gatik edo edertasunaren izenean, erokeriak egiten ari zirelako. Eta ze erokeria mota, ez zegozkien pastillak hartzen ari zirelako, azala zuritzeko kremak ematen ari zirelako, eta horrek gero gaixotasunak sortzen ditu, eta beraiek ikusten ari ziren, geroz eta emakume gehiago gerturatzen zitzaizkiela, esanez, arazo hau daukat azalean, gaixotu egin naiz, hemengo beste ilea galtzen ari naiz, zer gertatzen zait, eta konturatu ziren, kanon estetikoa eta presio estetikoaren ondorioz, beraien inguruko emakumeak asko sufritzen ari zirela eta zerbait egin behar zutela horren aurka. Eta orduan hasi ziren, sentsibilizazio kanpainak egiten, eta bertan, emakumei bertan topatzen zirenean, kontatzen aizu, zure azala zuriagoa egiteko krema hori ez erabili, oso txarra da, toksikoa da, baina konturatu ziren, ez zirela iristen benetan, produktoriek erabiltzen zituzten emakumeen gana, beraien mezua etzela behar bezala zabaltzen, eta orduan otu zitzaien estetika zentro bat zabaltzea. Eta horrela, orain, estetika zentro horretara joaten diren emakumei zerbitzu eskaintzen diete noski, baina aprobetxatzen dute, adibidez ez dakit, ia horrazten ari diren bitartean, kontatzeko, aizu, badakizu pastilla hauek kaltegarriak direla, eta zure gorputzeko ez dakize eragine, hau, azoratu egin dezaketela, eta orduan aprobetxatzen dute, ara emakume asko joaten direla, estetikaren eta edertasunaren, ez dakit, edertasunarekiko interesa dutenak, eta horrela aprobetxatzen dute, eta txak, mezua sartzen diete. Oso ondo pentsatuta dago, ez dira edozein emakume, denek kolaboratu dute aurretik Medicos Sin Fronteras, edo Medicus Mundi bezalako erakundeekin, eta orduan ondo dakite zertaz ari diren, eta egia esan proiektua ezagutzeko aukera izan nuen, eta bertaratu egin nintzen, eta oso interesgarria kontatu ziguten guztia. Abenduan zabaldu zituzten ateak, lortu dute finantziazioa Terrasako udalari esker, Kataluniako udalerri bateko finantziazioari esker, eta horregatik finantziazio epeak bete ahal izateko abenduan iriki zuten, baina orain ari dira, pixka bat bukatzen proiektua eta osatzen bai lekua eta baita zerbitzuak ere ze. Zein da kontua? Ni asko harritu ninduela bertara iritsi eta esan zidatenean, hango emakume bateke esan zidan, bertako edertasun ideala nuela. Eta nik pentsatu nuen, nola da posible, nik Euskal Herrian beti borrokatu, nire gorputzarekin borrokan egon banaiz, ze Euskal Herriko edertasun kanonen artean, ez da sartzen nire edertasuna, hau da. Euskal Herrian eta Europan orokorrean ederra izateko zer behar duzu edo, zer saldu digute emakume hori behar dugula. Argalak izan behar garela, argaltasuna dela garrantzitsua, eta azala ilundu egin behar dugula. Oso zuria zaudenean, joan zaitezkela, uba izpiak jasotzera egoteko morenago, saltzen dituzte supermerkatuetan eta denda askotan kremak zure azala iluntzeko, badaude batzuk naturalagoak, bestak toksikoagoak, baina egiten dizute esprai batekin zu joaten zara, eta espraia botatzen dizute gorputzean zure azala ilunago egoteko, eta ni naiz oso zuria, eta ez naiz argala. Orduan nik ez ditut beteten Europako kanon estetiko hauek, eta han agertu nintzen ni Saharara errefuxiatuen kanpalekuetan, eta esan zidaten, bete-betean, antxe beraiek
edertzat zutena irudikatzen nuela, zuria naizelako eta lodia naizelako, eta beraientzat horixe delako kanona, eta bueno, horrek asko pentsarazi zidan beti nahi dugula ez daukaguna, ez? Igelixoa daukanak nahi ditu txirikordak, ez dituenak igelixoa nahi du. Altua denak esango du, eske altuegia naiz, eta orduan atentzioa ematen dut, eta ez denak altuak esango du, eske hain txikia naiz, naizela ederra, altuagoa banintz, beti ez daukaguna nahi dugu, eta asko harritu nintzen ni ikustean, bai gure kanonak eta beraienak talka egiten zutela horrez, eta orduan han emakumek egiten dutena dela, hemen egiten dugunaren kontrakoa, han lodiago egon nahi dute. Eta orduan han hartzen dituzte medikamentu batzuk lodiago egoteko, jaten dituzte beharrez dituzten gauza batzuk azkarrago loditzeko, eta esan dudan bezala, krema asko saltzen dira azala txuritzeko. Hori Afrikako leku askotan gertatzen da, geroz eta txuriago orduan eta hobeto, eta orduan kremak ematen dituzte, baina krema horiek oso toksikoak izaten dira, eta horregatik pornosotrasen horren kontra egiten dute. Eta orduan hasi dira honetan, eta konturatu dira arazoa uste baino larriagoa dela. Ze lehen esaten dute beraien amonek eta baita ere sufritzen zutela presio estetiko hau, eta egiten zituztela horrelakoak, ez? Eta loditu nahi zutela eta azala txuritu nahi zutela, baina metodo naturalen bitartez egiten omen zuten. Orain konturatu dira neska gazteak kanon hau lortzeko ari direla metodo naturalak alde batera utzi eta toksikoetara joaten, eta ari direla neska gazteak epilepsiaren aurkako medikamentuak hartzen, horrek loditu egiten zaituelako, ari direla krema txuriak, kremas blankeantes edo hori, ez? Txuritzeko kremak ematen toksikoagoak direnak, eta orduan ikusi dute, larria dela. Kontatu ziguten baita ere, gerturatu zaiela 18 urteko emakume bat, ebakuntza bat egin behar izan diote, umetokiak kendu behar izan diote, ze hartu zituen pastillen ondorioz bere organo batzuk utzi egiten hasi ziren, eta umetokiak kendu behar izan diote. Beste bati ura edo likido ateratzen omen zitzaion oinetatik, eta ez izerdia, zara beste likidoren bat, baina baita ere, ez dakitzen bat, pastilla hartu zituelako, loditzeko eta txuriago izateko. Eta orduan bereiek, esan bezala, iriki dute zentro hau, wilaiako erdigunean ez dago, eta beraiek erabaki dute, hori izango dela emakume gehiagotara iristeko modu bat, ze agian kanpaleku erdigunean bizi direnek beste ezagutza batzuk dituzte edo informaziorako beste sarbide gehiago dituzte, eta kanpokaldean bizi direnek ez, eta horregatik kanpokaldean zabaldu nahi izan dute. Eta bereziki, ezkontzak eta daudenean, ezkontzen garaia denean aprobetxatzen dute, beraien mezu hauek eta zabaltzeko, eta egin dituzte afitxa batzuk, eta liburuxka batzuk informazioarekin, eta joaten denean norbait, ezkontza bat daukalako, eta makillaje bila joaten denean, hor aprobetxatzen dute, baina badakizu hau eta hau, hori egiten dute, eta sekulako lana egiten ari dira, beraien komunitatean, eta ekarri nahi nizuen proiektu hau ezagutzeko, ze oso politia iruditzen zait, oso neska gazteak dira hau martxan jarri dutenak. Kontatu ziguten baita ere beraien urrengo asmoa dela kirolaren sentsibilizazioa txertatzea beraien zerbitzuetan, esaten zuten, hango emakume saharauek esaten dietela, kirola, gelditu gabe gabiltza egunero, umearen atzetik edo erosketara joateko, eta neska hauek esaten zieten, baietz baino, kirola ez dela hori, ez? Kirola kontzientziatik ere egin behar dela, eta pixka bat hori egin nahi dutela emakumeek jakin dezaten, benetan ari dira mugitzen edo ez dira mugitzen zenbat ari dira mugitzen, eta nola ari dira, agian ari dira makurtzen egunean askotan umearen atzetik eta bizkarra gaizki daukate, eta behar dituzte ariketa batzuk
bizkarra indartzeko. Bueno, horixe gehitu nahi dute, kirolearen sentsibilizazioa eta egia esan sekulako proiektu politia da eta esan nien naizue banik. Proiektuaren inguruan irratian hitz egingo dut. Eta esan zidaten, ze ondo eskertzen dugu, badaukagu bideo bat, baina bideoa editatu egin nahi dugu zere. Egin zuten bideo bat beraien, por nosotrasen ateak zabaldu zituzten erako, baina begira ze ondo pentsatuta daukaten dena zaipatu zidaten. Bideo bat daukagu, bideoan agertzen da emakume bat, antzerkitxo moduko bat egin zuten, emakume bat esaten duena, zuritzeko kremak erabili dituela eta gaixo sentitzen dela. Baina bideoan krema horiek ikusten dira. Eta orduan beraiek esan zuten, bideo hau egin dugu, baina ez dugu zabaldu nahi, zea egian, bideo ikusten duten emakume batzuk, mezua ignoratu eta egingo dutena da, bideoa pausatu ikusteko, ze krema erabiltzen ari den emakume hau, ze kexatzen ari da, baina kremaren izena ikusten da, eta orduan agian krema erostera joango naiz. Beraz, egin nahi dituzte, eduki gehiago egin nahi dute, eta bidaltzen digutenean elkarbanatuko dugu zuekin, ze oso ondo ari dira dena pentsatzen, kontatu ziguten baita ere. Beraien helburua noski badela, emakumeek beraien egunerokotasunean presio estetiko hori ez sentitzea, baino jakitun direla sentituko dutela. Eta naiz eta beraiek esan, ez du axola ez bazara lodia, ez du axola azala iunagoa balin badaukazu, badakite emakumeek jarraituko dutela pentsatzen, nahiago nuke lodiago egon, nahiago nuke txuriagoa izan, eta orduan ari dira alternatiba naturalekin lanean, eta alternatibak eskaintzen bertako emakumei, ez da, ze beraiek ere, merezi dutelako informazioa edukitzea eta gaixotuko ez dituen informazioa edukitzea, eta horregatik, zuekin elkarbanatu nahi nuen, por nosotras proiektu hau. Esan dizuet, iristeko helbiderik ez dudala, baina joaten balin bazarete, eta bertako gidariei galdetzen badiezue, ziur naiz, eramango zaituztela. Ziur nago, esan duzu, kalek ez daukate izenik eta ez dakiz zer, baina seguro horrelako lekuetan ez zara galtzen baizik eta aurkitu egiten zara, ez? Ze polita hori mai, egia da, eta guretzako zaila da, bertan, orientazioa edo horrelakoak ez, egiten zaizkigu, zaildu egiten zaigu, baina bertakoek oso ondo dakite non dauden gauzak eta nondik nora joan behar duten, beraz, horixe gaurko proposamena. Abandonne pas mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas mon amour, ma chérie. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta doinu goxo hauekin berriro gonbidatu ditugu gure mai ontara, Xabi eta Noa, ze Noak zerbait proposatu behar digu. Zer da proposatu behar diguzuna, Noa? Azken aldin, sare sozialetan esaldi famatu bat dago, esaldi trend moduko bat, dala, memoria edo oroimena galtzen dut, baina horrek aukera lango lidake gauza batzuk berriro lehen aldiz goratzeko. Eta ordu nik esan, galdetuko horiet, nire lagunei, ze nahiko zuten berriro lehen aldiz bizi, edo ze momentu. Nik adibidez, nire momentua, atzo egon ginen itziten kuadrillakok
ez da nire momentua, da momentu historiko bat, baina nahiko graziosoa, eta azken aldin gaina Instagramen bastante agertu zait, ez dakit dena dakizuen duela urte batzuk, 2015 izan, Ja, barra egiten du kontatu aurretik. Zer gertatu zen 2015an? Bai, bakizue zuetako askok seguro. Bai, zer gertatu zen? Bueno, ez dakitenak, 2015an Abraham Mateoi intzien broma bat zala, esan ziela, Instagramen pilo bat agertu zait. Abraham Mateo abeslariari. Bai, Michael Jackson bizirik zeola. Orduan, bideoa super, ez dezu ikusi, bideoa super famatua intzan. Zeda, Abraham Mateo emezortzi urte zeuzkan, oain dauzka, 29 uste dauzkala edola. Eta da, bea gaixua, zeberez, gaixua, bea, beste kozotu pasaren. Antzadenez, Abraham Mateo oso zalea da, Michael Jacksonena. Oso. Orduan, basikamente, broma zan, esateziela, oso no preparatuta zen, Zakitzan, telebista plato baten ozdaki nuntzan, eta esatez, juta ezan jendea, behi esatea bida, auto hau gertatua, eta Michael Jackson jakin, bizirik dagoela, aukeratitu mundu guztiko 6 artista, eta zu batzea, baina ezin oso inorra izan. Eta beha, ez sinisten, eta de repente, Michael Jackson agertzea. Baina ez da Michael Jackson. Enoski hilda zegoelako. Da, tipo bat, super ondo ditu. Imitatzaile bat. Oso ondo. Eta gaina abia zeon flipatzen, eta esate, ezin duzu gertuatu bere gana, ezin duzu ikutu, baina nahiztuna galdetu, ez dakitze, orduan tipo astea, astea dantzatzen, kantatzen, eta esate, bea da. Abraham Mateo eseritea, lurrea, alo ez zula sinisten, esate, ezin duzan, zebanei. Eta bideo bastante luzea, eta oso birala intzan, eta Abraham Mateo gaixoak gaina dauka esatea daukau, nahiko pasado iluna bezala, pixkat izan da el meme bezala. Eta bideo super egitan gomendatzen zuen pioat ikustea, ze kriston parra bota genitun, eta batzoko harriago ikusi genuen esan genuen, bale, guko zondo paseu, baina bea, ze gero esate gezurra dala, oso gaizki pasatzeu. De hecho, Michael Jackson beak esate jo belarria, bera jakin dena broma dala, broma bat egiten zuri, mesez, lasaitu pixka eta ezintzun ziniztu, lurren esertzea, eta hoi da nik nahiko nuna berriro bizi. Esan da dezakegu, noak ondo pasatzen dula, ikusten jendea, sufritzen, gaizki pasatzen, pazilatzen. Ez da soilik ondo pasatzen dela, baizik eta hori, memoria ezabatuko baliote, berriro burura etorri zaion lehenengo goza dela, berriro ikusi nahiko lukela Abraham Mateo sufritzen. Familia, laguna, bai. Keba. Zagoat zerbait sentimentala, hola, ez da begertuko baino, ez kriston graziosoa, orduan ez da, venga, oain, konun justu jakin, zerbiztuko zenukete berriro, momentu bat zuena, edo mundu mailan ezaguna inda momentu bat, edo... Venga, nik pentsatuko dut zerbait, egia da errisa dela une sentimentaletara jotzea, ez? Lehenengo nere anaia ezagutu nuen lehenengo aldia, horrelako gauzak, baina edukietara jo ezkero, egia da lehenengo torri zaio dela, telesail batzuk lehenengo aldiz ikustea asko gustatuko litzaidakela berriz, ez? Ikusten ditu telesail batzuk behin eta berriz eta pentsatzen du batzuetan, zein bidia ematen didan telesail hau inoiz ikusi ez duen norbaitek, ze lehenengo aldiz bizitzeko aukera dauka eta nik ja ikusita dauzkat atal guztiak. Baina horrela bideo bat txantxetakoa, zakit pentsatu egin behar dute, etorriko zait zerbait. Neko? Zurik? Zuk badaukazu zerbait buruan? Bueno, a ver, esango dezute, neko, nire pertsoneakin jarraitu behar dut. Vale. Zer? Misteriotxoa. Ez. Nik berriro ikusi nahiko nuke, lehen aldiz, memoria zabatuzkeo, Mulholland Drive, David Lynchina. Oso eneko. Erantzun hau oso eneko da. Bai. Berriz ikusi nahiko nuke. Maizok? Beira, oso kuriosa, nire lehenengo antzerki klasean, ikasle moduan, zegoen ariketa tipiko bat, dela, zeba apuntatu zara honetaz, eta zer egiten duzu hemen. Eta urtero egiten da hori, klase guztitan egiten da hori. Orduan, hainbeste aldiz egiten dugu aktorek, horrelako improvisaketa bat, ozea bat, kegaltzen duzula freskura, eta inoiz ez duzu berreskuratzen jatorrizkoa, benetan lehenengo aldia gertatu zanean. Orduan, gustu handi hartuko nuke berriro ariketa hori, nire lehenengo antzerki klaseetan, eta galdetzea irakaslek edo zeba zaude hemen, eta zer nahi duzu, baino freskuraz erantzun, eta ez ja esperientziakin, edo referente bat daukazulako, edo ez dakit, nola erantzun modu fresko batez, galdera honi.
Claro, erantzun hauek serioagoak dira, no? Abraham Mateo baino serioagoa daudena, Egia da, ni oin pentsatzen jarri naizela, eta nik enuke ezer berriz bizi nahiko, Ez. Nik hainbeste gauza. Bizi baldin badet, ja pasada, eta... Etorri zaiz bideo bat, baina dudela oso gutxi ikusi no, baina sekulako grezia egin zidan, telebistako lehiaketa batera emakume bat joan zen, eta orduan galdetzen dio aurkezleak, gainera uste dut aurkezlea, ez dakit Aitor Albizoa den, edo, bueno, galdetzen dio, zenba seme alaba dituzu? Eta emakumeak esateu, 3. Eta, bale, ze 3, eta derrepende emakumeak, ez? 4 dauzkat? Eta aurkezlea geratzen da, zer? Eta, bai, daukat bat 2 urtekoa, bat 7 urtekoa, bestea, 3... ez, 3 dauzkat? Eta zer? Eta bere, konfunditzen da, 3 aldiz jarraian emakume, gaina, bere seme alabai buruz ari da, izketan, eta esateu, eske barkatu, eske txikienak, eske dauzkat 7 bete olako zerbait, eta orduan emakumea dago goindik, ez dalako gatzen, baina denek barra egiten dut, eta berak ere barra egiten du, baina sekulako grazia egin zidan emakume gaixoa konfundituta, eta aurrelako bideoak, lehenengo aldiz ikustea, graziosoa da, grazia asko egiten didaten bideoak. Grazia egitena, honen azken aldin Instagramen berriz daudela, modu honekin berriz. Eta aduna gertzen dira. Ze bideo ona. Egia da nik ikusi dudala Euskal TikToken galdera hau edo erantzuten, eta batek baino gehiagok jarri du ordu txikitan saioko Julen umearen kortea, letxuea, eharra, tomatea ez, bideo. Xabizuk, badaukezu zerbait buruan? Ba ez dakit. Hitz egiten zaudeten bitartean pentsatzen negoen, zer esan, zerbait serioa baino. Ez zaitu zer etorri. Nik uste dut Xabik nahiko lukela berriz ere Sevillara joan. Hoi da. Baina memoria eko handik, bauzkat, ordan. Bai, baina gertu gidaukat. Berriro. Bizitzea hori egia da, igual oso gertu daudenean. Gertu gidaukat, orduan. Igual lehenengo aldiz partio bat ikusi nuean, no? Anuetan lehenengo aldiz, aitarekin. Baina ez dakit. Zure lehenengo guna hemen, irratin, hori gertu daukat. Nik enuke bizi nahiko berriz, Ez, zure lehenengo zega iztoa. Ez, a ber. Ja, nik egia zan Bueno, vale. Nahiago, 15. eguna lehenengo baino. Oie da. Ze garantzioa da, lehenengo aldiak, ez? Ez dakit nizirko lesolea adibidez. Lehenengo aldiak jo nintzenean, zoragarria, flipatzen. Eta gero, bigarren ogaren, eta gure juten ez, eta gusta ezai, baina esaten duzu, ez dakit nire sensazio guztia berdinak. Eta askotan momentu netzela konstiente bezala esatezu, bueno, beti izan joa sentsazio hau, eta gero zetuzu, ba ez. Eta gustatzen zaizu errepikatzea, adibidez, hori ez, pelikula bat behin baino gehiagotan ikustea, liburu bat behin baino gehiagotan irakurtzea, bai? Nik pelikulatan bakarrik errepikatzen dut. Eta liburutan, bueno, bai, baten bat bai, badakat errepikatzen dutena, baina gainentzen ez. Pelikula korokorran. Liburuekin, ni uste dut, bazean filosofa Herodoto esatezuela, ibaia inoiz ez da berdina, ez? Ura juten, gauza bera gertatzen zaizkin niri, pelikulekin, antzeslanekin edo liburuekin, ni beste bat naiz, edo momentua beste bat dala, edo beste zerbaiten bila noa, orduan asko guzta ez eta errepikatzea. Eta guzti baita nik ez dut esan, baina musika ere, nik batzutan gertatzen da ez, gustatzen zaizula disko bat, gehiagi eta hoi jartze dezula buklen eta etzea gehatzen disko jentzutzeaz. Bai, baina hoi ez berdina. Musika automatiko dijo bat, ez dut zerrin behar. Pelikula jarri maazu, libura irakurtzen jo martzea. Ja, karo, horreatik ez dut esan, pentsatzen nahi naiz. Bai, egia da, baina batzuetan disko bat goiti bera behin baina goiagotan entzuten dugula noski, eta arraroago egiten zaigula hori liburu batekin. Bai, baina agian zuk diskoa jartzen duzunean, ez dakit, nik batzutan egiten dut, gelditzen naiz, uzten dut alde batera egiten ari nintzen guztia, eta zentratzen naiz bakarrean disko entzuten, eta agian letrak baldin baditu, letra horiek irakurtzen. Eta hori ere, agian bada hoi errepikatzea, ez dakit, naiz besteik gabe,
Zakit filosofatzen. Ez, bai, baliteke. Vinilokin askotan egiten nuena zati bat, osea, dia ez abesti oso bat, baizik eta igual gitarra solo bat, Bai. edo zatitxo bat, edo varianteren bat, edo eta berriro atzera, azkenean raiatuta eta guzti, baino bai gertatu zaite, bai, errepikatu nahi duz horrelako momentu, ez? Gure entzulei ere esango diogu pentsatzeko, parte hartzeko ikusten balin baduzu sare sozialetan horrelako bideo bat. Parte hartu euskeraz? Sortu Bai, bideo hauek euskeraz? Euskeraz oain baita oso ezagun hain da bideoa joder txori bat. Bai, hoi egia da. Pilo bat no ikusten. Hoi bat txori bat, bai. Hoi egia da, oso ezaguna baita ere. Eskerrik asko, no? Ekartzagatik ona gure tertuliatxo hau. Ikusi Abraham Mateon bideoa. Eta ikusiko dugu Abraham. Lehenengo aldiz. Nik bai, lehenengo aldiz, jo, ez enbidia. Ikusiko dugu Abraham Mateon bideoa. Jarraitu zuen lanetara, guk orain kontalaritzari tartea eskaini behar digute. Daunean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Daunean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Daunean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Daunean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Strongest taste, loudest drop, head is with the thought unlocked. Strongest taste, loudest drop, head is with thought unlocked. Strongest taste, loudest drop, head is with the Hitz luzeak gustatzen zaizkit. Ipuinetarako, hitz luzeak aproposak dira. Adibidez, ea zer iruditzen zaizun hau, triskaidekafobia. Zaizue ederra iruditzen, ahoa betitzen du, triskaidekafobia. Hitza berez, polita da. Baina esan naia, ez hainbeste. Badakizue zer den? Nik bai. 13 zenbakiari fobia edo beldur handi eta irrazionala izatea. Ez atxantxetarako kontu bat, beldurra gehiagizko izaten da. Askotan, ondo eza edo subjektuaren funtzionalitatearen alterazioa egiten du. Hau da, haren bizitzan eragiten du. Ikerketa batzuk diote, biztanleria osoaren 10% adirazi duela, nahiago duela zenbaki hori ez ikusi. Eza, ikusi ere. Pentsa, Iberia, Lufthansa, Ryanair, Emirates, Cathay Pacific, Singapore Airlines edo Air Francek ez dute 13. hiriararik beraien hegazkinetan. Eraikin eta hotel askotan ere ez da 13. solairu existitzen zuzenean, edo 12B, edo M, edo zuzenean 12tik 14 pasatzen dira. Baina badakizu ezer, nik 13. zenbakia aldarrikatu nahi dudala. Gauza ederrak gertatu daitezkelako 13. aldian. Adibidez, Festikont jaialdiaren 13. edizioa. Aprilaren 15-tik 25-era ospatu zuten ipuinen erreinu ederra hau, eta guk gehiago jakin nahi dugu, eta beraz, bertan izan diren, 2 protagonistak gonbidatu nahi izan ditugu gurera, Dorleta Kortazar eta Maili Zubeldia. Egunon, bikote, zer modu zaudete? Egunon, oso ongi. Egunon hemendik ere. Dorleta, Maili, zuetako norbaitek 13 zenbakiari beldurra dio? Ez, nik ez, egia esan. Ez bereziki, baina asteartearekin edo ostiralarekin tokatzen bada, beti datorkit, baina ez berez, zera, ez anekdota, baina besterik ez.
Horregatik, aprobetxatuko dugu, 13 zenbaki, 13 aldarrikatzeko, 13 edizioaz arituko garelako, Festikont jaialdiaz arituko garelako, oraintxe izan berri da, eta bertan egon zarete. Zer moduzkoa izan da aurtengoa, Dorleta, Maili? Ekin, Maili. Festival hori Donibane Loizuneko mediatekak eta elkarte batek antolatzen du, eta nik bertan niretzat ere lehenbiziko aldia izan da. Beste aukera batzu edo beste giro batzuetan kontatu izan du, baina festival hortan propio lehen aldia nuen, eta oso esperientzia polita izan da nirea, eta batez ere begira eman dit Dorleta ezagutzeko aukera, asko entzuna nuen eta nuen inoiz izan nola zuzena entzuteko aukerarik, eta festival horri esker elkar ezagutu ahal izan dugu, orduan esperientzia bikoitza betzat. Bai, nire kasuan, bigarren aldia da, gonbidatzen dindutela, orain dela 2 urte deitu zidaten, helduentzako euskeraz egin nahi zutelako saio bat, azkenean hizkuntza egoera ere ez da nahi genuken bezain ederra Donibane inguruan, orduan bada jaialdi bat programazio oso potentia daukana, kontalari oso onak datoz, baina batez ere frantziar tradiziokoak esan dezagun edo frantsesez aritzen direnak. Orduan ordura arte lehenengo jaialdiko lehenengo edizioetatik bai programatzen zituzten euskerazko saioak, baina aurrei zuzenduak, ikastetxeetan egiten zituztenak. Baina egin nahi zuten apustua baita ere helduentzako zerbait eskainita. Eta orduan orain dela 2 urte, beldurra handiz deitu zidaten, oso ondo jakin gabe nola joan entzen. Eta egia esan Saran, eduki nuen aukera kontatzeko, 80 Amandre ikuskaria eta oso polita izan zen, jende pila bat gerturatu zen, oso momentu polita izan zen, torran dudarik ez zuten izan, pasadan urtean beste kontalari bat deitu zioten, helduentzako saioa egiteko ere, Maider Galartza egon zen pasadan urtean, eta aurten ere helduentzako euskeraz ere zerbait egin nahi zuten. Eta orduan, hori ni ere egon naiz aurrentzako hainbat saio egiten, zoragarri jundirenak, Saran kontatu nuen, azkaingo eta Sarako aurrentzako, eta Senperen kontatu nuen, Donibane, Ziburu eta Senpereko aurrentzako eta zoragarriak izan ziren saioiek. Eta gero ondoren, helduentzako ere ikuskari beresi bat eskatu ziguten eta berariaz propio sortu dugun ikuskari hori izan zen, Maiek aipatzen zuena, bertan ikusi ninduen. Aurretik nire joan nintzen bere emanaldi bat ikustera, eta hori bera kontatuko du, baina lehengo aldia gonbidatzeko zeze opari ederra egin zizuten, ez da, Maili? Lehengo zure saio horretarako? Bai. Egia oso errateko, itsasontzi gainean kontatzearen ideia Ziburutik abiatu zen. Iaz, Ziburuko kultur zerbitzua galdetu baitzidan, ia ipuinik edo izango nukeenez, nahi zuten itsasegaztien inguruko gaia, eta itsasontzian egingo genuela kontakizuna badian barna. Orduan, bilaketa lana izan zen, ez baita atxematen, ez da bilatzen nahi. Orduan, aurkitu nuen ipuin bat, moldatu, eta orduan Ziburun jadanik eman izan genuen. Eta Donibanen horren berri jakin zutenean, galdetu ziaten, ia errepitatuko nukeen, Donibanen Ziburuko esperientzia, eta ipuin horren 2 bertsio egin bainituen, lehen Dorletak aipatzen zuen gure egoera linguistikoa kontuan hartuta hemen egin nuen ere frantsesezko bertsioa eta euskarazkoa. Eta orduan, aste berean kontatu nuen lehenik ostegunez frantsesez, itsasontzian, eta larun batean euskaraz. Eta, beti izaten da oso momentu polita eta magia berezia duela, itsasoan bertan naturan kontatzeko aukera dugunean,
azkenean natura bilakatzen da protagonista nagusia, eta gu hor gaude, eta bueno, ibilaldian abiatu ginen, gainera ez dakit zuek badakizue, baina Donibaneko badian izurdea daukagu, duela hilabete batzu hor gelditua dena, gure artean, eta haren bisita ere izan genuen, orduan, ikusleentzat izan zen, nahiko ikusgarritasun edo nahikoa estimulu esango dugu, baina bai, oso momentu berezia da, beti naturan kontatu alizatearena, eta hor, itxasontzian gainera suerte handia izan genuen eguraldi aldetik, ze hori ere noski horren arabera izaten da, itxasoa txartzen hasten bada, ez da bat ere giroera izaten, eta bai, oso gustura bai. Bueno, egunon Magi eta Dorleta. Magi, nahi bi galdera ditut buruan, ez? Bueno, alde batetik inbidia handiz gelditu nintzelako itxasontxi hortan, ez? Oker ez banago, jatorrizko ipuina Finlandiar kosmogoniako oinarrituta dago, hortik datorrela. Bai. Lehenengo galdera izango zen, nola, zergatik, zer zeukan ipuñonek, bestek ez zeuzkatela, edo zeba aukeratu zu hau. Eta bigarrena zen, uste dut oso saia izango dela dosifikatzea ipuin bat, itxasontziko ibilaldi batean, ez? Gelditzen danean kontatzen, gero utxune badago, edo nola dosifikatu tempoak ipuin hori onda berazteko. Bi horiek izango ziren nire galderak zuretzat. Bai, lehen aipatu izudan bezala, nunbait enkargua edo izan zen, gaia inposatua edo galdetzen zidatenean, itxase gaztei buruzkoa, eta esanik nik ezagutzen ditudanetan behintzat, enuen nola gauza hondirik aurkitu. Eta hasi nintzen bilatzen, ze ote zen, hori kosmogonia ere gai polita izaten da, ez? Nola kultura bakoitzak nola irudikatzen duen munduaren sorrera, hori da, ze irudimen, ze iruditegi daukan, ze simbolika dituen, eta beti interesatua izan dut, eta gogora etorri zitzaidan Finlandiar ipuin hori, beraz, jainkosaren belauna deitzen dena, nun airearen jainkosa hor dagoen, momentu batean itsasora iristen den, eta hegazti batek bilatzen duen abia egiteko leku bat, eta jainkosak belauna atera eta bertan egiten duena. Abia puntua hori hartu nuen, polita iruditzen zitzaidalako, bazuelako hegaztiarekin lotura, arrautzarekin, eta gero nik moldatu eta egokitu edo, gure nire saltxara, ez? Azkenean hori, nik ustez kontalariok ere hori gustatzen zaigula ere, ez? Gure egitea eta gu ongi sentitzea ipuin horretan. Eta gero, zure bigarren galderari erantzuteko, ibilaldia, hori lehen aldian, ibili nintzen, ezagutzen dugu itxasontzi horren egidaria, Joni, eta arekin ibili ginen, ia nola ibiliko ginen kontatzen, nik enuen mikrofonorik eta alakorik gehiagirik nahi, orduan, erabaki genuen, itxasontzia mugimenduan zelarik, motorra martxan zelarik nuela kontatuko, eta geldiuneetan edo geldialdietan kontatuko nuela. Horrek bere abantailak baditu, soinu aldetik, gero neurtu behar da denbora aldetik ere, 10 minutuko 3 geldialdi egin genituen askoz gehiago ez, zeren hor bada itxasoaren batzuk ere agian gaizki pasatzen aldute. Itxasontzia gelditzen denean horko mareo edo, ongi eza sorta daitekeelako, baina, olako eskema bat finkatu genuen eta ikusi genuen martxan zela, eta eskema hori nik errepikatu izan dut beste ipuin batzuekin, adibidez, Sarako lezeetan, ibilaldia denean, zatika kontatzearena ere nik gustukoa dut, beti musikaz lagunduta, eta nire mundutxoa sorturik bai.
Primeran, eta zure kasun, ez dakit, galderak ere baditut lehenengo, ez dakit, irukote hori, ez, Dream Team hori, ez, Zuzeo, Silven Terpego, Pauline Junquet, uste dut, hiru artista puska, elkarrekin, errepika ezina, edo ez dakit, nik uste dut horrelako altxorrak oso gutxitan ikusten dira, ez? Errepikatu nahi dugu. Bai, ez da erresa izango, baina guretzako hirurontzat izan da esperientzia oso polit bat. Nik noizbait kontatu izan dut beste pertsona batzuekin, baina esanen nuke lehenengo aldia dela espreski zerbait sortu dugula horretarako. Zailtasuna zen baita ere, bi hizkuntza edo hirutan kontatzen genuen, alegia musika bat zegoen, baina kontalari batek frantsesez kontatzen zuen eta nik euskeraz. Eta era berean nik frantsesez ez dakit, eta beste kontalariak Silvanek ere etzekien ez daki euskeraz. Orduan, ibili dugu Paulin gaixua itzulpen lanetan, zorionez teknologiak lagundu digu eta itzultzaileak eduki ditugu eskura, itzulpenak egiten. Baina nahiko garbi geneukan eskema txiki bat egin genuen, eskaleta txiki bat, eta ja hor joan gara gauzak gehitzen, esan dezagun. Eta niretzako oso esperientzia polita izan da, artista puskak dira, Paulinek abesten dut zoragarri, ibili ginen, batez ere, enkarguaz, kasu honetan ere zuzena izan zen, guk ez genuen elkarrez ezagutzen, baina antolakuntzatik Amaiak deitu zigun, da esan dugu, niri kasu honetan, eta aukiko zenuke emazteak eta itsasoarekin erlazionatutako zerbait, eta noski baduka dela, nola ez dut eukiko, eta holaxe gogoan eukan horako zerbait egiteko kontua da, Maiek lehen aipatu duena, berez Donibane Loitzungo mediatekak antolatzen du, baina sarean antolatuta daude, eta orduan inguruko herri txikietako liburutegiak ere sarean daude, eta orduan justu ziburuko kontatu genuen leku horretan bazen erakusketa bat emakumeak eta itsasoa. Hau da, emakumeen langintzak itsasoari lotuta. Eta orduan pixkat hor kokatu nahi zuten kontaldia. Eta orduan, begia da arkeologia lan desente egin dudalanik nire kasuan, apur bat, kokatu nahi nuelako ipuia, Ziburuko edo Donibaneko portuan, ez da? Eta orduan, bertako erakusketa ikusi, eta, desente irakurri dut, Ondarru, Getariko emakumeen, Ziburuko emakumeen langintzen inguruan, eta hola. Eta orduan, nola xo jongin tiki, eta gero, hori, nahi genuen baita ere, poesia batzuk tartekatu, eta poesia horiek erabili ditugu pixkat bi hizkuntzak hiruak, musika frantsesa eta euskerak ere bat egin zezaten, eta alde horretatik, zuen oso ezaguna da Itziar Rekalderen poesia bat aukeratu genuen, eta bi hizkuntzetan kontatu genuen tartekatuta, eta gero Mikel Etxaburuk ere bere poesia bat ere sartu nuen nik, eta gero nire kasuan bi ipuin espreski sortuak izan ziren bertarako, eta Silvanek bai tiratu zuen pixka bat tradizionaletik gehiago. Kontatu zuen emakume eskeletoa eta kontatu zuen baita ere hiru olatuen historia tradizionala. Eta horrela joan ginen osatzen, oso ondo jakin gabe zertan ari ginen, ostirala bertan, Errekoletoetako kapera zoragarri horretan, argi ikusi zuen arte gure ikuskariak eta egia esan oso unkigarria eta polita izan zen. Nire kasuan ere jakitu nintzen, bertan egongo ziren batzuk euskera ez zutela ulertuko, bi hizkuntzak ez zituztela ulertuko, baina, alata ere entzuteko prestutasuna eta izugarria izan zen, gero jende pilo bat gerturatu zen baita ere, esatera, ez dut ulertu, baina Jose polita, zu ikustea, hitzak ulertu ezarren, kontestu guzti hori, eta oran oso polita izan zen. Begira, hemen, bakizue bigarren kafean beti privilegiatu hutsak garela, eta elkarre ezagutu zaret, eta zori bakarrik baizik, eta elkarre ikusi duzu bestearen ikuskizuna. Orduan, erronka bat botan nahi dizu, bihurtuko zarete gure erreporteroak, eta diot bakoitzari bestearen, emanaldiari buruz, erreportajetxo bat egitea. Venga, nora azten da, Maili, ze muzkon zandorleta gala hau, a ber, nola deskribatu? Lehen Dorletak esan duen bezala, nik sensazio, hola antolatua zen hauen emanaldia, beraz, 3 emakume, bakoitza beren nortasun
azkarrarekin, nik Polin ezagutzen noen aurretik ere, musikari, kantari fina, sensiblea, sutila oso, bueno, maitagarria benetan. Silbenek jo zuen gehiago tradizionaletik, eta Dorletak ekarri zuen hor, nola esan, gaurkotasuna. Azkenean, garaikide ikuspegitik kontatzea, kokatzea, ipuina aire fresko bat ekarri zuen, bueno, nire gustuko, nik asko miresten dut gaitasun hori, batetik lekuari bertari egokitzea, Ziburuko portuan, irudiak oso politak ziren, ikusten ziren, neska gaztetxo hori, sare konpontzen ikusten zen, zirena bustana, eta gero gaurkora ekartzen, emaztearen gorputza ere, gorpuzten eta atal guztiak zehazten, hori oso interesgarria da. Konparatzeko, hiru olatuen kontakizun nahiko tradizionala eta sorgin gaiztoen irudi hori arrunt puskatzen zuen Dorletaren bertsio hori garaikideak, niri asko gustatu zait, eta gero Dorletak duen kontatzeko dotorezia hori, ekonomikoa, baina oso adierazgarria, emozioa transmititzen du, hitz jario oso bizkorra eta beratsa du, orduan, ni hunkitzen haute alako estilo hortako kontakizunek asko, hau da, emozionalki zuzenean, beste kanala hunkitzen du, eta ez irudian, ipuinaren aberastasunan etzat hori da, azkenean, bada transmisio lana, baina bada ere zeharkako kanalak irekitzen ditu, ipuinak irekitzen ditu bide hainitz. Esan eta gogoetara eta hori, gure barneko eskemak ere mugitzeko balio du ipuine kontatzeak, eta egia da musikarekin ere lan hori izan dela oso fina elkarlan hori, eta ni gero beste maila batean, beti poste naiz, aukera dugunean, Ziburu Donibane hontan gure egoera, euskararen egoera ezagututa, ausardia hori behartzen antolatzeko, eta frantsesdun hauei entzunaraztea ere euskarazko ipuin luzea, hor, itzulpenik gabe, ze hori ohituta daude ere gu deno haien ahaletara moldatzeko beti, eta oso interesgarria izan da alde hortatikan ere, eta, importantea, nire ustez denentzat, hemengo hizkuntza dela nunbait ere beste modu bat aldarrikatzeko, lurraldetasun hori eta gure kulturak eta gure hizkuntzak bizi behar duela bere lurraldean. Eta, orduan, gauza, aspektu hainitz, asko horregatik zoragarria izan da. Bueno, eta Dorleta denbora gutxi haukagu, ordua gainen daukagulako, baina hori da, venga, modu laburtzea. Niretzako pari bat izan zen, mai entzutea, mai ezagutzea, bere kontatzeko manera, eta itxasoaren badiaren erdian geunden, baina egon izan ez bagina ere, mairen kulunkatzeko gaitasuna bere hitzekin zoragarria izan zen, ipuina maitagarria, eta hori, askotan ez da erreza, esan duzu, itxasuan kontatzen duzu, eta ja 3 laurdenak eginda dituzu, pues agian ez. Eta orduan hor gustatu zitzaidan Maik nola lotu zuen zuk esaten zenuena, 3 leku desberdinetan kontatzea, eta berriro ere ipuinera ekartzea. Eta gero izurdenena zoragarria izan zen, baina horrekin lehiatu behar da. Arreta ipuinera ekartzea ere zaila da horrelako medio baten. Eta horixe. Maila fitxatuta daukagula, eta ez dala izango lehenengo aldia, Infosazpin egongo dana, eta gure inguruan egongo dana ere.
Bai, ze polita aldarrikatu nahi dut, ez? Jaialdien garrantzia, batez ere horrelako harremanak sortzen direlako. Askotan ezagutzen dugu beste artistak, sinergiak sortzen dira gure artean, eta beti jaiotzen dira proiektu berrik edo energia berritzen direla. Beraz, zorionak festikontesi, Dorleta Magi mila esker horregotagatik, eta gora ipuinak. Eskerrik asko, aio. Can't seem to get there on and on. So come, hit me, brother. Ekipo, eta zuei ere agur esan behar dizuet. Jo... Ze azkar pasatzen den, Behin batean, egongo da berriz behin batean. Memoria ezabatzen badigute, agian lehen aldiz egin dezakegu irratsaio hau. Eta bueno, irratsaio guztiak. Abixatu behar diogu entzulei, bihar ez dela bigarren kaferik egongo. Bihar ezago bigarren kafea, zuen etxeetan hartu beharko duzue, edo kaleetako manifestazioetan, edo aldu zen moduan, baina guk ez dizuegu bihar kafea prestatuko, baina astelenean hemen izango gara. Muxu bat, agur! Keep calm and bigarren kafea.